Badatu horrein estimatua da, kantari Bergaran ekingo xau, 9. aldi hori, ibilaldi horri, hasiera hemen Bergaran emungo xau, eta irudi barri batekin hasi be, ikusi zelako irudixak, ka txiki bat, izar handi baten barruan, hoiz izango da, kantarin etapa barri hontan, saio barri honen irudixa, eta irudi horrekin, da beste hainbat barrikuntzakin, kantu barrixakin, parte hartzaile barrixakin, ekingo xau esandako moduan, Bergarako semineixuan, kantarik saio barri honi. Euskal kantuekin lagunak gure ondoa. Zugia induzue, ze mauz? Ondo. Bai, berotako moduan urten dutzu dara? Bai. Ensaio asko zen horratzian ero zer? Bai. Bai. Eta kantua, ze kantu zen? Beldurrik ez. Ezagutzen zeben aurretik? Ez. Ontsi ikasi duzue kantariri esker ezagutu duzue kantua. Bai. Oso ondo, eta zuek ondiok zuen txanda ez da heldu, zuez oso izain pikin bat, eta bide batez ikusten, ez da, bestiak zela abitzen egiten. Eta nerviosa? Bai. Lehenengo aldiz da ditu zuena? Neria ez. Baina gubixona bai. Eta zuek ze aholkun bat hori bakotzu ez esango zatzue horreiri? Seguro zuzen. Tranquile goteko ze azkeinen oso ondorten gojatuela. Bai. Jendia ez da ikusten asko dago nautz horrekin. Pues, ez da hain bildurtuta egon bihar, porque ez da ikusten isa. Hori da izango bageixo, ensaio bageixo izango balitz maula, ez da? Urten eta zue bakitzuen hain eta, Bai, ze kantu da zuena? Begira. Eta zuek ezauketan zeben aurretik kantua? Estribilloa bakarrik. Baina letria... Atzera bida bat daitzuri, eta gorazkan gora horren bera santoka mugitzen, eta aurrera, atzera bida bat daitzuri. Esan duzu, berritasun bapaino geixo dakoela oigo edizio honek, umiak batetik, irudia beste bat, ez da, jatzekalen ikusten duela horro izarra bueltaka dabil, ka hori erdixan dakolako, eta, bueno, estenografia bebaik, lehen olako burbuja bat, hori pompak ikusi ditugu, eta... Bai, ikusten duzunez berrikuntza mordatxoa datoz, nila ez naz berrixa, ja urtetxo batzuk noia kantarin, baina bai, ikusten duzunez irudi berrixa estrenatzen dau kantarik denboraldi honetan debagoienian. Horrez gain, ikusten dugu oholtza gaina apaintzeko dauzen elementuak bai berrixak diela, pantaiak, LED pantaila honek ekarri die, izugarri jantzten dauienak gainera baitzen dien emanaldixak, emanaldixekin batera irudi bat eukitzeko aukera moten dutulako, eta horrez gain, jarraitzen dugu eukitzen beti bezala, keia argixak, eta olakoak asko laguntzen dauela, eta gero sorpresa nagusi bezala bukaerako kantuan, kezko pompak, Goiki bera, ez da, betu, ontxeletxe. Eta hau izugarrizko arrakasta izeten da umientzat. Esploto gula dituztelako, ez da? Bai, horre, egia da, ja bukaerako kantuan gauzela, eta niri jaztuztik kasurik itzen, ja euren zentro bilakatzen da pompak apurtzia. Eta, bueno, baina alatabe horrek badauko, ez da, bere xarma eta erakusten daua kantarin helburua ez ondo pasatzia dela, eta hortarako gauzela hemen. Bueno, zu hemen hau da zure txokua. Nire txokua be berrixa. Berrixa. Nire txokua be bai. Eta hemen dituzun kantua asko be baikia, ez da, urten? Hori da, bai, kantu berrixak be bai, musikak eta urtiek aurrera itzen dabien einian, abesti potente asko sortzen dielako, eta hor itxako batzuk, gugana ekartzeko aukeria eukitzen bado, zergetik ez du bingo, eta bueno, hor indalantxo bat, kantu berrixak ekartzeko, eta aproposak ikusten dituguna. Talde zertu dituzue berriz ez zerrenda barri honetan? Adibidez, ETS-en baten bat esango nuke badauela, kainakai, bulego ez dakit sartu duen baten bat, baina bai ez esango nuke, ez nago oso seguro egisa esaten botzut, baina badie bati batzuk. Bai, oin momentuen igual egatetorriko bat ez, baina badause bati batzuk. Gero musiki jarri alaz, eta hori burura etortzeakun kantu ezagunak, ez da? Bai, danak ezagunak, irratixen entzun ditugunak, dantzagarrixak dienak, holtza gainien giro ona sortzeko lagunduko duzkuenak, horrek asko jantzten dago. Eta hemendik bainat, aldaben dituzu umiak dantzan eta, baina aurra beketan mozu ze ikusten duzu. Gurasoak eta zaurpegi jartzen dago, ze ikusten duzu horre, ume honein etxekuak, laguna gurasoak. Hor danetarik egoten da. Bueno, hori,
gurasoak normalien postasunez eta laitxasunez ikusten daue, barre asko itxen daue bai, ikusten da bielako noiz baitxe trabatu itxen badie, edo estrapozu itxen badaue, edo lakoren bat, momentu barregatutxuak hori da, momentu graziosuak sortzen die, eta naturaltasun horrekin hartzen daue, baina gisa da arrotasun puntu bat badaukola, ez? Izugarrizko ausardixa biedalako oholtza baten gainera egoteko, eta jendian aurrian, ez? Azkenian vulnerable erakusteko zure burua, eta izugarrizko ausartak dira. Euskal kantuekin lagunak gure ondoan kanpai bate. Bastante ondo, bai. Gustura gatu zai? Bai. Eta zeik, bate bat ikusi zuen aurrian, ero ez da inor ikusten hor jente hartien, ero ikusi zuen ezaunen bat, etxeko bat, lagunen bat, ero ez? Nire amak ekarria dugu, lako guztat argiza itxekua, eta ikusi indut. Nin guzinak ekarri ditu bi honan luzieskak, eta ez duzta ikusi jat, super ondo. Nik ez neban ikusten. Ni nire gurasuak bai ikusi ditut hor, ikusi jat. Zai esango da, kantau, dantzain, da gainerak parien dagoenakin fijau zein dauen, ez? Bai. Azue lortu duzue. Bai. Zatoz lagun kantari, izan gaur abeslari. Kantari zuekin, abestu gurekin, euskaraz ametxegin. Eskuak gora eta gora hori. Ze pausu emun aurrera atzera pikimate horre irakaserik edo laguntzailerik eukiozue? Zuen kasa preparo duzue, dantzia, kantua, letri ikasi, zuen kasa dana? Bai. Mundiala zai, Eta zer itxura dako, publiko egokiozue, irakutizatzu aurretik, etxeko bati o beste lagun batzu gero? Bai. Eta zer pentsau xake? Ondo, oso, bai. Bai, Horra ez du bilurrik, gero zuen txanda danian etorri, ina, listo? Bai. Kanpai baten irria, kantari gurekin hasi naiz mugitzen, gorputza bizirik dauka, hendu da. Reinu hemen Bergaran, aurten gainera berrikuntzakin estenografia ikusi duzue, zuek ikusen zuliak hemen pintzela batzuk ikusi dituzue. Bergaran lehenengo kantuak eta dantzak entzun ditugu, bertako gaztetxuen eskutik, Antzolako eta Elgetako miena bai, jarraixan etorriko dira Txabaltako grabaketak, Arkupen egingo dienak, Otzailan egingo die grabaketa horreik, eta bertan Eskoriatzako neskamutikoak gaztetxua parte hartuko daue. Eta are Txabaletatik egingo dugu salto Oñati aldera. Oñaten Gaztelekoan egingo ditugu, martxoaren bukaera aldera egingo dia emanaldiak, onmendik gonbidatuko ditugu, Oñatiar danak, debagoin danak Oñatiarrekin eta gainerako gaztetxuekin bai kantuan eta dantzan etorri da itxezela, eta gero ja asesantuak eta gero... Arrasaten bukatuko da. Arrasaten bukatuko da, aurtengo Debagoieneko kantari, hori da. Eta izen mutiak jazabalik, aurretik, gero ensaioak petzekin dut, sosketa bidez ere kantua zein tokau dan, ez da, jakin da gero ensaioak. Azkenengo egunetan entzun duten galdera undixena da hori da, ez? Galdera izarra esango dugu, guk izarra dugu hemen estenatu gisa, baina galdera izarra da. Gurasope badako euren galdera. Hori da. Oñatiko izen ematia, are Txabaleta eta Eskoriatzako eta Bergarakoa nola ez baia itxita da, izen emate horreik, Oñatikoa ontxe zabaldu barri dauku, beraz, 7-8 urte bitxartetik, 11-12 urte bitxarteko lehen hezkuntzako gaztetxuak, hortxe, izen emateko, galdeteki bat bete behar daue, beti bezala online beharko da, eta goiena.eus atarira sartu ezkero, kantari kanalian, bertan bilatuko daue ikastetxeetan bebai informazio eta eskuhorrisak banatuko daue izen ematerako, eta edozein zalantza baldin badauki, goienakin, geurekin kontaktuan jartzeko, eta bideratuko ditugu izen emate horretara. Argi biltzeko, ez usteko izen ematia betetzen azkeneko egunera arte, zuzen manabil Otzaila erdinguruan ero itxiko da Oñatiko izen ematia, baina dana poliki prestatzeko. Eta jarraixan gero ja, aurrera hau, etorriko dira arrasatekoak, badakitxe eta hor batzuk, izen emateko irrikitan da zela eta beraiei tokatzen jakin herrixan be izen emundau eta talderen batek. Ez que estima da gero kantari benetan, Bada bai, hortxe zain egoten die, hemen estenatoki gainean lehenengoa kantuan eta dantzan egon die, eta galdetzen ja datorren urtean ia barri zengo dan kantari, 2 urtean bene egiten dugu oingoz,
bate daki. Datorren Nervioso urtean bateria etortzen etorriko dira. dan edo ez, baina... Nervioso etortzen dira, baina gero hain ondo pasatzen dago, ez da beriela pasakixake, denporia, eta disfruta goiten dago, Hori da. Orduan gu horri bitxen gara esaten ez, lasai egoteko, indako lana disfrutatzeko, egisa da horre etortzen dien, ni hortxe egotena zeurekin, eta eskua bihotzien jarrizkero, emoten dugu bihotzak lekutik urten behar dotziela. Baina, bueno, modu baten ero beste baten disfrutatzen daue, eta eurak eta gu baitxa. Zirik daukat, heldu da gure momentua, eta orain gelditu naiz izoztuta. Zatoz lagun kantari, izan gaur abesla. Bueno, ze kantu jatu duzu zuek? Aukera berriak. Posi, toko sotzen kantuekin? Bai. Eta ensaioak eta zer antolatu dituzu, Ondo, bai. Eta usara izin, etxia, no gara. Eskolan indogu. Gelako lagunagaz eta... Gelan garedanak eta indogu horrean gelditu. Bestiak eta goian gelditu gen saiatzen eta... Lagadozkuen saiatzen eta jarri dugu ordenagailuan musika eta... Kaso batzukin lagundu dozku bai. Zure dirakaslea kristona, ez? Lagundu zue pilo bat orduan. Bai, bastante, bai. Eta ondo urten dut zuen? Bai, lotxa asko baina... Amendi bi urtera errepikuko ginuan. Bai. Eta pentsatzen egon gara. Hau pasuek orduan. Gero arte, bostekoa. Ale, agur!